Bermeoko Demiko Usoko jaiak ospatuko dira otzaiaren bitik aurrera, bertan ekitaldi mordoa izango dira, ia eguraldiak laguntzen duen. Otzaiaren bian zapatu honetan kandelaria egunean goizeko 11:30etan txupina izango da, ondoren 12:00etan mesa, 12:30etan luntxa, eta ostean tostada lehiaketa mitikoa eta sari banaketa Demikun bertan trikitixaren doinuekin alaitua. Otzaiaren 3an 11:30etatik aurrera Demikun etxeko txiki zuzenduta umentzako jokoak izango dira, ordu batetan mesa eta goizean trikitilariak alaituko dute giroa. Urrengo domekan otzaiaren 10ean Demiko Usoko mendi martxa izango da. 8:30etan ibilbide luzea eta 10:00etan laburra. Ekimen honetan parte hartzen dutenek Bermeoko auzoko inguruetako zelai baso eta paisaiekin gozatu ahal izango dute. Izena ematea eta informazioa demikumartxa.blogspot.comen. Bermeoko udalak Demikuko bizilagunei jai soriontzuak opadizkie, herritar guztiak gonbidatu ditu jaietan parte hartzera.